Bueno, hemen gu azken baten egiten dugune da, bueno, eskola izetez arlobi garatzen dauz, ez? Bat da formazion kontinua dalakoa, da besta formazion inizial, hasierako formakuntza horretan. Hasierako formakuntza horretan, ba, master bat eko gu, ez? Eta hori enfokatuta dago batez ere, ba, igual karrera maintzen da benentzako, zorein lehi de akzesos dalata, derrigorrezkoa sortatzen jake ikaslei, biharko gunean abokatu izan nahi badabe, masterra hau egitea. Orduan, master horren barruan, nire zeregina zein da, ba, batez be koordinazioa eroan, bai egutegien inguruan, bai gai emon bako gaien inguruan, irakasleekiko koordinazio hori, eta gero ba, eguneroko lanetan eta ikasletaz egot. Nik hemen sortzi urte edo daroa daz, zazpi sortzi urte, eta beti da nik. Aurretiaz nik pentsetan dut, bebai, beti gondala eskuelako masterrean beti gondala euskeraz egiteko aukera hori. Nik bere garaian eskola begin egoen, orain dela amabi bat urte, eta nik be euskeraz egin egoen. Orduan, ba, zehatzen edatzen ez dakit, baina nik uste dut beti da nik gondala euskeraz egiteko aukera hori. Ez, bermatuta guztiz, ez. Azken urteotan, arazoak eukio guz euskarazko taldea aurrera ataratzeko. Aurten adibidez, 11 ikasle dagoz, pasadan urtean, 10 egon ziren, baina azkeneko urteotan eukio guz 6-7 ikasle. Eta horrek, ba, hombre, argi dago, nik zer esango dutzut, ez? Guretzako nahi ta eskoa dela euskarazko talde bat egotea. Baina, claro, gero hor beste gauza asko sartzen dire jokoan, ba, errentagarritasuna, zoritzarrez, baina, claro, orduan gutxieneko kopuru bat ez badago bermatzen, ez da euskarazko taldea ataratzen. Eta, badinotut, aurten 11 gauz, pasan urtean 10, eta kopuru horregaz ez dago inungo arazorik. Baina, hortik beheragoko kopuru bat buruz berbaten, kopuru bitziago bat bada, orduan, ba, nik uste dute arazoak uki aldo guzela. Oso txikia, oso txikia. Orain dela hilabete pare, bueno, ez ustailan edo, ustailaren amaiaren egin genduen alako tailerra bat edo euskera epaitegietan, edo alako ez dakit orain izenburua zein zan, eta horretaz aparte oso bitzi. No sé, orain pasadan urtean uste dut Garbine Biurrunek emon zuela lan arloko kurtso bat, baina... Hor bai, nik uste dut hor, ni adibidez, unibertsitatean Deuston egoten dudaz, bai Bilbon, bai Donostin, eta adibidez Bilbon euskerazko taldean egote dut, eta hor, ba, bigarren baian uste dauzela, eta 45 bat ikasle daukadaz. Osa, nik uste dut zentzu horretan. Gero, unibertsitateetik ona datozen saltu horretan ongeratzen diren ikasleak, ba, nik uste dut asko erderazko taldera paseo egiten direla. Nik esan gano euke, eurek ikusten da bena da, bale, euskeraz karrera egin dut, oin ja nire azken pausua da, osa, orain ja, ikusten da beia epaitegia urbilago ikusten da be, bere profesionala ikusten da be urbilago, eta beldurra emate dut ziren ikuste dut biherko egunean erderaz harritu behar izetea. Orduan eurek ikusten dabe, jo, bale, erderaz, oza, euskeraz ikasi dut unibertsitatean. Masterra be euskeraz egiten badot, desabantaian egongo naz besteekin, erderaz egiten dabenekin. Ze terminologia juridikoa, erderazko esan moldeak, edo nadalako eurek ikusten dabe, ba, hori, horretan galdu egingo direla. Eta nik uste dut horrek bultzeu egite dut zidela erderazko taldetan sartzera. Nik beti esate dut zidet, nire iritzia guztiz kontrakoa da, azken baten ezin da sama bat izen, euskaraz egitea ezin izin da sama bat izen, edo sama bat moduan ikusi. Azken baten plus bat da, nik bere iztu egiten az, erderaz dano daki guz, zorionez edo zoritzarrez. Orduan, bale, hor 200 bagara, ni 200 hoien barruan nago, baina euskeraz egiten badot be, osea, 200, osea, euietatik bereiztu egiten da. Nik azkenengo froga hori baino
nahi, uste dut, nire iritzia da, ikuspuntu subjetiba. Nik uste dut hori ikusten da bela biherko egunean, ez azterketaren bildur baizik eta biherko egunean bildur direla. Gurain adibidez, urrengo astea Madrilera joan binaz, eta horre Consejo General de la Abogacía delakoan, ba, bagabiz, ze aurten izenda lehengo froga, test bat izenda, Madrilen izenda, erderaz izenda, eta bueno, gu bagabiz hor, ba, bueno, geure lana apurka-apurka egiten, eta nahi dugu, ba, bueno, azterketa eredua aldatzea, test bat izeteaz gain, ahozko froga bat egotea, ahozko froga, ze orain arte, test horretan ez da ezberdintzen zuzenbide forala, edo Kataluniako zuzenbidea, bakarri da estatuko zuzenbidea, ez? Dago aldaketa hoien proposamenen barruan, ba, bagabiz, igual, ba, hori zuzenbide forala test horretan bezartzea, ahozko frogari euskeraz egin alizatea, Madrilen izen beharrean, ba, igual, Gasteizen izetea, edo Bilbon, edo Donostia, oza, edo, ba, bai horreke apurka-apurke lortu beharreko gauza dira, eta nik badin dut, ez dut uste, froga erderaz izetea hori dana arrazoia ikasleek erderazko taldea. Bueno, nire erronka, hemen, oza, eskolaren barruan, adibidez, ni baino lehenago Aitzolaz lagon zan, eta Aitzolek gauza pio bat egin dauz euskararen alde. Eta ni berak egindakoaren erdia egiten badot, nik pozik egongo nintzateke. Baina bai, guk badakigu zintzuk diren gure gabeziak, baina, eta bueno, ba hoiek zuzendu nahi dugu, euskara bultzatu, baina alik eta formakuntza, jarraikako formakuntza horretan be, taier edo kurtzogia euskaraz egitea, euskarazko taldea hamaika izen beharrean berroiko talde bat izetea, eta ba hori, eta biherko egunean gure helburua izango litzateke ba epaitegietan eta ba, euskeraz hitz egitea eta epaitegietako bistak eta be euskeraz egitea. Hemendik zer egin aldugu? Ba bueno, formakuntza hori edo bultzakada hori emon, ba ikasleengan, ez? Hortik aurrera ja gero, nik uste dut guztiok egin beharreko gauza bat izan beharko litzatekeela. Eskola bai formakuntza aldetik, baina gero bai, bai igual gobernuak edo dana dalakoa, ba hezkuntza, osea, txikienganako hezkuntzagatik, hasite, gero epaitegietan epaileen inguruko ba hautaketa, gauza asko aldatu beharko litzateke zela. Igual kultura gauza bat da, ez? Gu beti danik erlazionatu egin dugu zoritzarrez, ba igual, epaitegitara basoa, erderaz egin duzule. Gaur egun ez dakit, ni adibidez bulegoa Zornotzan daukat, eta ni Durangoko epaitegietan mugitzen azpilo bat. Ni Durangon ez dakit, hogeita hamar pertsona badabiz lanean funtzionaria direnak, euskeraz nik uste dut, bost paseik jakingo da dena, igual gehau, erratu ez daukat datu zehatzik, bai eskematen impresiño bat da. Nik badakin nori zuzendu euskeraz, edo naizta euskeraz zuzendu alna zela jakin erderaz zuzendu, eta nortzuei erderaz zuzendu behar nazen artezien. Eta nik uste dut hori, ba, eskematen, zuk ez dozu zeure burua, ba hori, eroso sentitzen, euskeraz hitz egiterakoan, ze segituen paseo egiten dutzu erderazera, orduan erderara. Orduan nik ez dakit, ba igual goiko arazo bat izen beharrean igual betik hasik beharko ginatekeela. Ez dakit, ba hori, adibidez pertsona bat hor lan egiteko, ba igual hizkuntza eskakizun zehatz batzuk eskatzea, ez bai egunon eta ez, azken baten, ba gu gauza zehatzak nahi dugu, terminologia oso zehatza da, eta, bale, ba, igual horretarako euskeraz niri, oza, nire burua euskeraz azaldu nahi badot, hor beste leku, beste aldean dagoen pertsona hori, ba, gutxieneko nivel bat eduki beharko dago. Nik uste dut, orokorrean, hezkuntzatik hasi beharko ginatekeela, lau urteko umeekaz, ba, hori, orain, DBH da gauza guzti horietan, ba, erderazko aukera hori kentzea, eta danok euskeraz egitea, erderaz ikasiko dugu.
Naiz eta eskolan edo ikastolan edo emonez, ikasi ingo dugu. Eta orduan ja danok ikusiko geunke geure burue, 18 urte gazea, ba, bueno, ba, joe, euskalduntza hartuko geunke geure burue. Guste, bai, bai, bai. Ez dala euskera, osea, ez da arazo bat, justizia arloan zerbaitik ez da euskera erabiltzen. Ez, eta tabernetan, zerbait, bueno, igual tabernetan, bai, bai, horko ofizinan bardin gertatuko da, udaletzetan bardin, enpresa baten bardin. Orduan ikusten dut, arazo orokorra dela, arazo.